Neskak gamene, pelotari zapegoenak eguazen, eh? Eibarko zonia izan zuen geixen, eh, oziana? Eibarren basauan olako. Eibarkoak izan diegu baino espabilagoa beti, eh? Eibarren asko ibili zitua zen, neska asko ibili zuen marraketan da, beste batzuek, urte nahi zuen da beste batzuek, ez? Etxian bertan geratu behar. Zena jente ibarretikan, bai, gizonaz eta bai andrak, eh? Bai. Raketistak, nire lengu zinabide, bai. Zena Sevilla da, Madrid da, Barcelona da. Barcelonan, Madriden. Sevillan, Valladoliden, Valentzian, Salamankan behuzatzen momentu baten. Ibarra joaten izan saiatzera pelotakin. Da, joan izan, Barcelona hoa ginen, Lidia Naiztia gaztiagoa, da ni, joa ginen, noviembrean amarrian, en el 1941. Ama la urte bost, ama bostitxiko, apetzatzen dut nekazela. Etorri nintzen nien, ez dut nintzen namarenik, baina ama, zelan itxizik usten, ama bosturte gazkun, txabalera inota. Nuen hendiketara inbiazan, bizimodua. Aizta bebitxak egozen biharrian, danok egin duen biharra. Modan, pinzen da, gero, ba, izu. Universitatea joan biharri bezeuan. Ba, irabazi be, ba, ondo, bastante ondo itxezan. Osa, guglarri ezin duen irabazten da, ez ginen, jau, punta da, baina, koma besteko da, Toni, Txapili, eta Aurora, eta guazen batzu, ba, puntaren guak, ba, ondo irabazte benak. Orduan denporarako. Bostun pozeta hilero. Bai, da, gero, okaz egin duen, puntos. Da, cada punto iru peseta, da, aprobada una 50. Da, eixe basen duen, ba, betuz, igon eixe ban. Tanturik eixen itxen da bena, ba, irabaztele. Guri, patzozkuen, irabazte bena bost peseta. Da, lau peseta, kolokada. Da, kolokada da, ba, biharren giletzena. Bidi patzatzen bakarrik, geixen indabena eta hurrengua. Guzen ma bidarra itxekin duan, irabazten duan kenelia, orduan notezian, kanpoan saltzen platanoak. Da igual, ba, petxeta bidea itxeko, zortzi platano, motuzko zen. Da, kontxita zen beste laguna, Lidia Naiztia, da nik, malau platano bako txajan, da, dana, mesila guztia azalez dute. Da, oera. Asko, danezka asko. Zeretara kontua gure frontoian guazen zertuta kontratuta da 40-41 de pelotariz. Bakarrik, raketistak. Nire amazaukan lenguzina bat raketiztia esan Eibarkua, i mal mirada estrajeruan eta hil zizan. Igual etorri hona ez da uran, da, gutratatzen dituen, ba, uskampuan gauzen apu uste ze ez dakit bat zoz inbiagen duela. Joan itxezian, Mexikura eta zer eta beti izatezan, dirua itxe benian, da, raketiagin bide honetik egin dako eta dirua itxa. Bai, beti otezan. Kritikia beti edo. Baten zoz itxe maban, ja dano ginen txarrak. Frontoian, neskak, gainera eguazen neskak, ikusgarrisak, zangurote, baizu, biskate zen da, bai, neska guapa gainera ibertarrak eta guazen, guapizimak. Eta bihatze ben igual, batak bomboia bihaldutza zela, besteak elora bihaldutza zela, besteak bihaldutza zela entradak teatroa baterako. Da horre dudan hori ez ez ezatia, euren artetik baten bat galdu, bazu, tentazioak dano pekatu egiten duz. Geixenak da asko ondozko dutakoak, dauz. Neskak. Hemen guabe ermukoa bat dao, Sevillan mediko batek itzkon duta. Jokoan etxen dago batek, Marekanen joan gure? Bai. Hori beda raketistak, Madridera joan zan da antxe eskon duzak, Madrileño batekin. Bai. Ba, nipen lehenu zinabi. Hori tia, hor bizizan alabanderia da, gero Madriden bizizan senyora. Ba, zuen bia inda joan zuen. Gemelas, eran gemelas. Aureli da Emile. Eta guntzian Madridera. Baina antxinan, eh? Ba, 31 anero, 2 anero, guntzian Madridera.
da oso pelotari un nono, da finak, eta entxe bizi ziren gero Madriden. Nire aman legu zinia, bai, Agirre, Pilar Agirre, ontxe puntuan hilia Donostian. Haura, Ameriketan eta raketista. Beste bat honen nahi izan zuen txikita deirura, Tolosa ondokua. Abi izan zuen, ba, horrek, destakau zianak, unak. Hori arrateku hori bai. Ton izan, bate izan zitzen bizi izan, nintzuen hilda neure edadikua. Na, pelotari hona zan. Barek, Mexikune diru mordu ire bastean. Frontean jokatzen zan diru asko, asko, asko jokatzen zan. Da, da, eguazen eskenak lagu frontoi, Barcelona bakarak. Leku askotan eguazen frontoia, baina Barcelona lau, eta dana beteta.